ITP Aereo PCB-ko enpresa kaleratu nahi zituen 83 langileak Sestao eta Barakaldoko plantetara itzuliko dira. Espainiako Auzitegi Gorenak ez du onartu enpresak jarritako helegitea eta berretzi egin du Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak 2021ko maiatzean emandako ebazpena. Hau da, PCBek egin nahi zuen lan regulazioa baliogabea dela. Bere garaian Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak emandako argudioak ontzat eman ditu eta langileak beren plantetara itzuli ahalko dira. Madrilgo epaitegiak beraz arrazoia eman die langileei. Enpresak Auzitegi Nagusiaren ebazpenari helegitea jarri zionetik 83 langileak etxean zeuden soldata osoa jasotzen, baina ez zien lantegietan sartzen uzten. Legezko neurria zen epaia ez baitzen erabat irmoa. Orain berriz txandetan sartu beharko ditu epaitegiek berretzi egin dutelako, ez duela haiek kaleratzeko arrazoirik. Arratsaldeon, lerreburuekin jarraiki politikari dagokionez, Espainiako Auzitegi Nazionalak 24 urte eta 6 hilabeteko espetxe zigorra ezarri dio Iratxe Sorzabal euskal presoari. Eta 1986an Gijonen eginiko atentatu bat leporatuta. Sorzabalek atzilotu ostean pairatutako torturak izan ziren epaitegitako ardatzetako bat. Horien salaketa eta kontakizuna egin baitzuen. Epaiak aipatzen du salatutakoa, baina ez du guztiz frogatua jotzen eta beraz ez du aintzat hartzen. Hala, Eguerdiko magazinean gonbidatu nagusi gisa izan dugu Arkaitz Rodriguez sortuko idazkari nagusia. Rodriguezen hitzetan eskandalagarria da torturatua izan den pertsona bati 24 urteko espetxe zigorra ezartzea. Eskandalagarria, torturatua izan den pertsona bat espetxera bidaltzea, 24 urterako. Hemen mundu guztiak dakielako, inork gutxi jartzen duelako zalantzan Audientzia Nazionala eta Audientzia Nazionalaren jarrera babesten duten bakar batzuek izan ezik, Iratxe Sorzabal pertsona hau torturatu egin zutela eta bortxatu ere bai komisaldegian. Zoritxarrez, Audientzia Nazionalaren gandik ohituta gaude halako ebazpenak jasotzera. Eta inbatean ez dugu, besterik espero, naiz eta esan beharra dagoen zalantzari gabe onuragarria eta desiragarria litzatekela guztiz bestelako, jarrera bat izatea. Euskal presoei dagokienean beste berri bat, 5 preso euskaleratuko dituzte. Ala Ana Belen Eguez, Javier Gallaga, Endika Garate, Maite Pedrosa eta Mikel Izpurua dira. Eta orain Jaurlaritzak erabaki beharko du Martutenera, Zabaiara edo Basaurira eramango dituen. Hori gauzatzen denean 101 izango dira Martutene, Basauri, Iruña eta Zabaian direnak, eta 91 oraindik kanpoko kartzeletan, Espainiako estatuari dagokionez. Gainera, Mikel Otegi eta Jose Maria Dorronsoro Iruñeko kartzelatik Jaurlaritzaren eskumenekoaren batera leku aldatuko dituzte. Otegi 2027ko martzoan beteko ditu zigorraren 3 laurdenak, eta joan den astean jakin zen biriketako tuberkulosia diagnostikatu diotela. Etzeratek eskatu zuen azke usteko, aurrez ere beste gaixotasun larri bat duela eta. Gaiz aldatuta Bermeon hainbat urtez sekretupean gorde diren salaketak ugaritzen ari dira, eta Bermeoko udalak adierazpen instituzional bat onartu du Josedone ikastetxean salatutako ustezko sexu abusu larri eta jasanezinak gaitzetziz eta erakundei neurriak hartzea eskatzeko. Bitartean, Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuak jakitera eman duenez, salaketa datuak egunez egun aldatzen dira. Orduak pasatu ala salaketa gehiago iristen direlako. Ertzaintza ikertzen ari da 51 kasu. Gehienak 36 Bizkaian eta beste 5 Gipuzkoaldean. Arabako daturik ez daukagu, gaur-gaurkoz,
Horrek ez du esan nahi ez dagoenik, baina ez da azaldu gure esparruan behintzat eta salaketa formalik ez daukagu. Bilboko Elizbarrutiak sexu abusuen auziaz agiri bat plazaratu eta gutzira, azaleratu dira salaketa horiek eta Madrilen Elizan izandako sexu abusuak batzorde independente batek ikertuko ditu. Hala adostu dute PSOEk eta EAJak eta proposamen bateratua martxoaren 8ko osoko bilkuran bozkatuko dute. Unidas Podemosek, Esquerra Republikanak eta EH Bilduk ikerketa batzordea Kongresuan eratzea nahi zuten, baina jeltzaleek eta sozialistek Elizan izandako sexu abusuak parlamentutik kanpo ikertzea lehenetsi dute. Lerroburuekin jarraiki eta nazioarteari dagokionez, Ukrainako mendebaldeko Luhansk eta Donetsk herri errepubliken independentzia onartu eta biharamunean, Europar Batasunak aurreikusi du Errusiaren aurkako lehen neurri sorta gaur bertan jarriko duela indarrean. Bitartean, Vladimir Putin, Errusiako presidenteak adierazi duenez, prest dago Ukrainako auziarentzat irtenbide diplomatikoak bilatzeko. Eta Ukrainako parlamentuan lege proiektu bat onartu dute, hark herritarrei suzko armak izatea eta euren defentsan erabili ahal izatea baimenduko die. Horrez gain, alarma egoera ezarriko dute herrialde osoan. Bertan bera gelditu da Blinken eta Lavroven arteko bilera eta Ukrainak eskatu dio mendebaldeari Kremlin zigor gehiago ezartzeko. Europako Batasunak Errusiari ezarriko dizkion zigorrek Putinen gobernuko hainbat kideri eragingo diete, baina zuzenean ez presidenteari. Jomugan dituzten armadako buruzagiak, hainbat oligarka eta 3 banku ere. Denera 23 dira zigortuko dituzten goi karguak. Debekatuta izango dute Europar Batasunean sartzea eta euren aktiboak izoztuko dituzte herrialdekideek. Zigor horiek atzo adostu zituzten Parisen, Europar Batasuneko atzerri ministroen arteko ezoiko bilera batean. Bestetik, Kolonbian konstituzio auzitegiak abortua partzialki despenalizatzea onartu du. Haurdunaldia 24 astera arte borondatez etetea ahalbidetuz. Zigor kodearen delitua ezabatu ez den arren. Orain arte 3 arrazoiengatik bakarrik zegoen baimendua abortua Kolonbian. Amaren osasuna edo bizitza arriskuan zegoenean, bortzaketaren edo intzestuaren ondorio zenean, edo fetuak malformazioren bat zuenean. Gainerako kasuetan berriz 4 urte eta erdiko espetzealdiarekin zigortuta zegoen. Dena den abortuaren delitua ez da zigor kodetik ezabatzen erakunde feministek eskatzen zuten bezala. Eta zigorra 24 astetik aurrera izango da, 3 kasualak ez direnean. Bada gurean izan dugu Bero Satrustegi kazetaria eta nabarmendu du emakume gehienek osasun bermerik gabe abortatzen dutela. Fronterasen datuen arabera, 2016-tik 2019-ra, 5.000 emakumeek salaketek aurre egin behar izan zieten. Osasun langileek jartzitzaketen salaketak ekiditeko, abortatzea erabakitzen zuen gehiengoak osasun sistematik bideak erabiltzen zituen. Asteazkeneko kontuak horrela, Osakitetzako sindikatuek greba ditu dute ostiralean, hilaren 25ean, lehen arretan eta 28ean Osakidetza osoan. Eusko Jaurlaritzaren eta Osakidetzaren zuzendaritzaren immobilismoa salatzeko eta murrizketa gehiago egiten ari direla iritzita. Eusko Jaurlaritzako osasun sailburu Gotzone Sagarduik ukatu egin du bart murrizketak egiten dituztela. Hori bai, Osakidetzan zailtasunak eta arazoak egon badaudela onartu du. Aurrez aurreko arretari dagokionez, esan dezakegu gutxinaka berreskuratzen ari garela. Une honetan, 50% ingurukoa da. Helburua pandemiaren aurreko datuetara iristea da, hau da, 65% ingurukoa. Sagarduik gaineratu du ez dela grebaroko unea, suspertzekoa eta elkarrizketarakoa baizik. Bien bitartean EH Bilduk bat
egin du Osakidetzan deitutako mobilizazioekin eta Osakidetzako langilei babesa helarazi ez ezik Osakidetzaren egoeraz ere mintzatu da Rebeka Ubera, EH Bilduko legebiltzarkidea. Agerian geratu da Osakidetzak urtetan erantzunik izan ez duten gabezi estrukturalak dituela. Herritarren osasun arretaren kalitatea okertzea eta osasun sistema publikoaren desmantelamendu iraunkorra gauzatzen ari da. Denbora luzez osasun profesionalen gain esfortzuari esker mantendu da osasun arretaren kalitatea, mantendu izan da sarbide erraz bat osasun sistema sanitariora, konsulta presentzialak bermatzeko, baina gain esfortzu horrek muga bat dauka, hori ezin da denboran luzatu. Eta momentu honetan goia jo du, osasun profesionalak esan digute gehiago ezin dutela, beraiek bakarrik ezin dutela osasun sistema publikoa eutzi. Bestelako gai helduz Gipuzkoara goaz, Udane Arbeo, Beasainen zaude, dena den Muskiz aldera begirada jarriko dugu. Izan ere Petronor enpresak beste behin inguruko erretkak kutsatu ditu. Zein da azken berria, Udane? Bai, Petronorrek onartu du 30 litro ze gasoil bota zituela pasean hilan Barbadun ibaira. Eta isuna 30.000 eurokoa izan daiteke. Konpainiak aurreratu duenez, isuriak ez dira arrainei eta hegazti eragin ez da ibai ertzei ere, baina uraren analiziak oso balio negatiboak erakutsi ditu. Ikusi ditzagun jarraian xehetasun gehiago. Petronorrek uraren Euskal Agentziari bidalitako dokumentu batean onartu duenez, urtarrilaren erdialdean ibaira egindako isuketa batengatik irekitako ikerketari dagokionez, 30 litro hidrokarburo atera ziren bere instalazioetatik ingurune naturalera, eta kanporatutako substantzia ze gasolioa izan zen. Konpainiak azpimarratu du ez zuela eraginik izan ez arrainetan, ez hegaztietan, ez floran. Hala ere, Kantauri mendebaldeko arroetako isurketen arduradun Jose Errazkinek sinatutako uraren barnetxosten batek Petronorri jakinarazten dio 30.000 eurorainoko zigorra izango duela. Testu inguruan kokatzeko atzera egingo dugu salto. Urtarrilaren 16an uraren Euskal Agentziaren ikuskaritza zerbitzuak sos deiaken abisua jaso zuen Barbadun ibaian arena hondartzaren parean orbanak eta gasolio usaina agertu zirela jakinarazteko. Berehala bertatu ziren, baina gaua zenez eta ikuspena oso urria zenez ezin izan zuten egoera hori egiaztatu, nahiz eta hidrokarburo usaina sumatu zuten. Gauzak horrela urtarrilaren 17an urako ikuskatzaileak berriro joan ziren eremura eta isurketaren adierazle ziren irisazioak zeudela egiaztatu zuten. Haren jatorria ikertzaria ekin zitzaion eta horretarako Petronor enpresako langileekin harremanetan jarri ziren. Jaurlaritzak azaldu zuenez langile horiek instalazioak ikuskatu ondoren hidrokarburo isuriaren jatorria aurkitu zuten Kardeo eta Elberde erreken lotunean. Urak txosten analitiko bat du dagoeneko gertakariaren datuekin. Eragindako eremuak Barbadun itsasoratzen den Larena hondartza eta Kardeo eta Elberde erreken lotunea dira. Leku horiek guztiak Muskizen Zierbenan eta Abanto Zierbenan daude, Bizkaiko mendebaldean, non Repsol taldearen findegi nagusia dagoen. Datu horien arabera bildutako uraren laginak pH eta eroankortasun balio normalak ditu, baina olioen eta koipeen oxigenoaren eskari kimikoa eta hidrokarburoen balio oso altuak, kasu batzuetan ohikoa dena baino 10 aldiz handiagoak. Aipatzekoa da ez dela enpresak ingurumenean eragiten duen lehenengo aldia, 2 ingurumen aurrekari ditu. Bestalde, Nafarroko Parlamentuko Landa Garapeneko eta Ingurumeneko batzordeak animalien osasunari buruzko lege berria onartu du. Zer jasotzen du lege horrek, Udane? Aberen osasunari buruzko Nafarrako legedi berriak gehienez 1250 abelburutan finkatuko du abeltzaintzako ustiategien tamaina. Lega osoko bilkuran martxoaren 3an onartuko dutela aurreikustena eta horrela Nafarroak makrograjen edadura mugatzeko tresna berria izango du. Baie de Odieta kooperatibak Kaporroson duen makrogranjan zentratu da gaia izan ere ofizialki 3.450 behi daude bertan, nahiz eta batzuek dioten 5.000 ere badaudela. Nafarrako Justizia Auzitegi Nagusiak gaur egun indarrean dagoen legedearen arabera 7.200 arte handitzeko aukera eman zion, baina Nafarroko gobernuak epai horren aurrean legedi aldaketa bultzatu zuen. Martxoaren 3an onartu nahi den legedia hain zuzen. Hala ere, arauak ez du Kaparrosoko makrogranja ixtea edo murriztea
behartzen, baina bai eragotziko dio instalazioak handitzea. Nafarroako gobernua izan zen lehenengo erkidegoa eta momentuz bakarra ustiakuntzaren tamainak eta distantziak mugatzen. Klima larrialdiari helduko diogu. Azken egunotan Dinamarkatik albiste triste bat iritsi zaigu. 200 bat itsas hegazti hilda edo hilzorian aurketu dituzte Fano uharteko kostaldean. Jarraian zetasun gehiago, Udane Arbeo. Hala da, bai, 200 itsas hegazti inguru hilda edo hilzorian topatu dituzte Danimarkako Fano uharteko kostaldean. 175 martin inguru eta zenbait lanpernamusu eta fulmar topatu dituzte hilik. Gose zildirela susmatzen du Danimarkako DOF ornitologia elkarteak, izan ere lumaje ona zutela diote, baina eskeletikoak zirela. Ez dago txorien heriotzaren inguruko azalpen zehatzik, baina elikagai eskasiaren eta duela gutxiko ekaitzen kombinazioa izan daitekela uste dute zenbait ikertzaileek, edota txorien bizi baldintzak horrenbeste eragiten duen klima aldaketa ere. Ia 200 itsas hegazti hilda edo hilzorian aurkitu dituzte Danimarkako kostaldean astebetean. Danimarkako DOF ornitologia elkarteak jakinarazi duenez. DOFek zehaztu duenez, Kingfisher ornitologoak aurkitu ditu animaliak. 175 martin inguru eta zenbait lanpernamusu eta fulmar. Fano uharteko kostaldean eta gose zildirela susmatzen du. Erdiek lumaje ona zuten, baina eskeletikoak ziren. Fisher ornitologoa beldur da aurkitutako hegaztiak ez ote diren arrazoi horrengatik inguru horretan hil diren animalien proportzio txiki bat baino. Elkartearen arabera Danimarkako Eskagen udalerrian martinak eta beste itsas hegazti batzuk hil dira azken hilabeteetan. Ib Krag Petersen Aarhuseko unibertsitateko ikertzaile batek Danimarkako DR irratiari adierazi dionez, ez dago txorien heriotzari buruzko behin betiko azalpenik, baina elikagai eskasiaren eta duela gutxiko ekaitzen kombinazioa izan daiteke. Bestalde txorien bizi baldintzak aldatzen dituen klima aldaketa ere azalpenaren parte izan daiteke. DR irratiaren arabera beste herrialde batzuek ere hala nola Herbehereek, Belgikak edo Erresuma Batuak hildako hegazti kopuru handi baten berri eman dute. Bestetik, osasun neurri gehienak desagertuta inauteriak ospatuko dituzte Euskal Herriko toki gehienetan. Batzuk egokituta eta beste batzuk mugarik gabe. Eta bestelako maskara bat jantziko dute askok, ostegunetik hasi asteartera arte. Izan ere, inauteriak ate joka daude eta Arabako otzoko askotan ospakizunak prestatzen ari dira. Tartean kanpezun, mendialde ikastetxeko ikasleak mozorroak egiten hasi dira. Estilanao. Inauteriak ate joka dira eta Arabako txoko askotan ospakizunak prestatzen ari dira. Kanpezun esaterako 2 urte hauetan ospatu ezin izan duten ohitura berreskuratuko dute eta bertako herri inauterien pertsonaia nagusia den Toribio errekara botako dute. Botatzen dute kanpezuko pertsonai famatua Toribio itzen dela errekara. Esaten dute Toribio zerbait gaizki edo zerbait txarra gertatzen zegunean bere kulpa dela. Osea, beti esaten digute pentsatzeko zerbait gaizki atera bada Toribioaren kulpa. Hain zuzen ere, mendialdea IPI ikastetxean kanpezuko herri inauteriak aukeratu dute gai bezala eta dagoeneko mozorroak prestatzen ari dira. Inauteriak ez ezik badirudi Arabako jaiek ere bere ohiko izaera berreskuratuko dutela aurten. Eta San Prudentzio eta Estibalesko Andramariren jaiak pandemia dela harta orain arte ospatu ezin izan dituztenak bueltan izango dira. Estilanao. Arabako jaien egitaraua berreskuratzen ari dela dirudi, izan ere 2 urteko geldialdiaren ostean San Prudentzioko jaietako ikurritako bat bueltatuko da apirilaren 27ko gauan, danborra da. Gainera horrekin batera maiatzaren batean Estibalizko Andre Mariaren egunaren bueltan kalte ordainen azoka ospatuko da Estibaliz bertan.
Arabako jaien egitaraua bere horretara bueltatzen ari da eta ohiko jai ekitaldietako batzuk berreskuratuko dituzte Arabarren egutegiko bi data adierazgarrik, San Prudentzio eta Estibalizko Andre Maria. San Prudentzioko jaiei dagokienez, Arabako patroiarekin zerikusia duten jai ekitaldiak antolatzeko ardura duen foru departamentuak dagoeneko helarazi die Boilur Arabako Gastronomia Elkarteen Federazioko arduradunei apirilaren 28ko goizaldean Gasteizko erdiguneko kale nagusiak zeharkatzen dituen danborrada itzultzeko onespena. Bestalde, bi urteko geldialdiaren ostean, kalte ordainen azoka bueltatuko da Estibalizko Muinora maiatzaren lehenean. Azokaren izena antzinako ohitura bati zor zaio, izan ere maiatzaren batean bertan, Arabarren artean sortzen ziren liskarren ebazpena egiten zen egun horretan. Erdi Aroko Araba elkartearen ardurapean, aurten bertoko ekoizle eta eragileen presentzia indartzeko eta berritzeko apostua egingo dute, eta ekologikoari eta kalitateari lehentasuna emango diote, artisautza, gastronomia, kultura edo hainbat kolektibotako postuak kombinatuz. Egun hauetan inauterik garaia izango da Euskal Herriko txoko askotan. Etzeko giroan igaretzeko tarteak gozatzeko programazio berezia eskainiko du 11 telebistak. Asteazkenero legez, hitzordua dugu gaur Nafaragüey saioarekin, gaueko 8 eta 4 edota 10. Bidaso aldera jo du oraingoan Iruñeko lantaldeak, bera herria ezagutuko dugu. Ikus dezagun saioaren aurrerapen bideoa. Bera, gure txekoa dantza taldeko dantzaria naiz. Zait bakizun gure txekoa zer den. Gure txekoa zer da? Gure txekoa da herriko elkarte nagusia, sortu zen 1931 urtean, osea, historia luzea duen elkartea da, eta gehien bat futbola, elkarte gastronomikoa da, kultura elkartea, eta gu txirrindularitzare bai, eta gu dantza talde. Bueno, nik uste dut laster egitea dela bizitzeko modu bat, ez, edo bizitza ulertzeko modu bat. Laster egitea edo kirola oinarrian, ez? Adibidez beran badugu igandikin inudet hartzaileak, egiten dela mutiko disfratzen dire inudetaz, eta neskak hartzailetaz, osea, da en plan cambio de género. Aizo, inspirazioa bilatu inbar da, ez da bakarrik etortzen, eta... Nola bilatzen da, zeklar esan behar dugu abeslari azarrela? Bai. Eta nola bilatzen duzu inspirazio hori? Bueno, erran nahi dut lan inbar dela, ez dela hola berez bera bakarrikan nahiletzen, baizik eta orduak sartu bar direla, eta bueno, normalean ordu horiek itxian, ez, edo behintzat zure lantokian harrapatu hartzaituztela, ez? Horrez gain, gaur asteazkena kolpez kolpe saioa izango duzue gaueko 10:00. Gizonez mozorrotuko dira soldata arrakalaren nazioarteko eguna dela eta. Gainera emakumea ardatz elkarrizketa sortari jarraipena emango diote. Gaurkoan Esti Linares entxelariarekin. Hor egongo garela eta feminismoek egongo direla lekuan eta bertaratuko garela, seguru. Hor egongo dira gure gorputzak, gure ahotsak eta jarraituko egingo dugula. Eta da bidea gauzak eraldatzeko eta bestelako akademia, bestelako ikerketak egiteko eta ikusten ari gara, ezta? Bestelako aukerak ditugula eta bestelako espazioak eraiki egin ditugula. Eta jarraituko dugu nik beti aipatzen dut, ezta, lankide baten, ezta, ahotsak behin esan zuela, zer egin aldezakegu honen kontra, ez da, sistemaren kontra. Eta berak aipatu egin zuen, ezta, bera Nerea Barjola da eta berak aipatu zuen. Horren kontra zer egin aldezakegu? Pues feminismoa, gero feminismoa eta berriro feminismoa, ezta? Eta hori esango nuke, zer egin aldezakegu? Feminismoa, gero feminismoa eta berriro feminismoa. Hori izango da bidea.
Emakumeak ardatz ditu baita ere Ahots Planeta podcastak, literatura feminista zehatzago ezateko. Euskal Idazleen Elkarteak eta Azkue Fundazioak landu dute egitasmoa, eta horri buruz hitz egiteko gurean izan dugu Garazi Albizua idazlea. Xedea pizka bazen nolabait horren bestetu dugu feminismoa eta irakurtzen dugu feminismo hori agertzea ere podcastean, eta Idoia eta biok sortzen dugun elkarrizketa bebai jartzea, ez? Nolabait hori behar dugulako, ez bakarrik irakurri, baizik eta zaretu horren artean horren inguruko gogoeta bota, eta pixket hori izan da zedea, ez? Eta geho zean egiten dugun hori, irakurketak egiten ditugu bai Idoiak bainik liburuarenak, eta bakoitzak hartzen ditugu zenbait puntu, ez? Zenbait gako direlako horiek. Hoiek zaretzen ditugu eta horren gainean sortzen dugu elkarrizketa. Beraz, bai Idoiak bainik hartzen ditugu gure alter ego horien elkarrizketa zatiak eta sortzen ditugu. Eta oso modu gainea ez da egite politia da holan idaztea, sortzea eta sortzea batez ere gogoeta, irakurketaren gainean. Eta bihar hitzordu garrantzitsua duzue musika zuzenean saioarekin. Asteon Sega Sound Killer dolu diskoarekin. Horrez gain musika izpide, The Bobbies taldeak 10 urte bete ditu, eta Hamaika telebistak taldearen dokumentala estreinatuko du igande honetan. Ikus dezagun aurrerapena. Ispilura begira da galduaz, atzean utzitakoaz oroitzena. Esperantzaren bide luzea, zerbait hobea aurkitzekotan, aspalditik gizarteak epaitu eta erabakia hartzera behartua. Ez nago ezer garaituko, hortzak erakutsi eta aurrera, belurratzean utzita aurrera, sistema honen aurka. Bada asteazkeneko kontuak horrela iritsi da albistegiaren bukaera. Bart jakin dugu Ze Amaiz musika taldea agertokira itzuliko dira. Itzulera eta kontzertua soilik ez, single berria prest dutela ere aurreratu du taldeak. Zeina martxoaren 3an argitaratuko duten. Hala gaurkoan Ze Amaiz taldearen Kemena bestearekin utziko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian. Astiburu ona igaro eta inauteriak gozatu. Astelehenean ikusiko dugu elkar. Ondo izan. Nire itzazora itzuli naiz, bidaian joateko